ea azkarraz egiten dudan ere. Bueno, batetik, eta orain zer, eta zer egin beharko genuke, ez? Bueno, sindikalista nahi zen aldetik, nire mesua lehengo eta behin herritarrei baino lehen langilei zuzenduko natzai, ez dakit hemen Kutxabankeko langileri badagoen, baina hala izatekotan, esan nahi dizuet, hauteskunde sindikalak daude, berehala gainera, eta hor aukera izango duzuela, esateko prozesu honekin ados ez zaudetela, ze prozesu horretan, Iñakik esan duen bezala, pixkanaka kaskarin eta komisionez, erabakigarriak izan dira, elite politiko honek egin nahi duena egin ahal izateko, eta gehiengo horiek ez balira izan, agian gaur beste egoera baten egongo ginake. Beraz, hori nire lehengo deia. Eta bigarrenik, herritarrei zer, lehengo eta behin prozesua ez dela bukatu, bai? Eta kontrol publiko eta soziala oraindik bermatu daitekela. Eta zergatik esaten dut, egia da egin duten guztia ez dutela horretarako egin, baina egia da ere, erabaki hau hartu dutenek, jakin behar dutela aurrera egiten badute, koste politiko bat izango dutela, eta hor badaude beste hauteskunde batzuk, ezta? Eta hor guk zeresan handia daukagu. Orduan, esan garrantzitsua dela akzioak esku pribatuetara ez pasatzea, ze hori oraindik ez da egin, eta orduan guk eta hemen plataforman gaudenek jarraipena egingo diogula prozesu horri, gizartea gaur jakitun bada beste alternatibat badagoela, eta hori oso garrantzitsua da, eta are gehiago esango nuke, balio handia du gizarteak erantzun egin diola prozesu honi, eta hori ez da gertatu, adibidez, Katalunian, subiranotasonekin gauza batzutan esan liteke badirudia aurretik doazela, honetan, behintzat ez da inolako mobilizaziorik egon, CaixaBanken inguruan, eta hori ere, hemen gaudenun meritu bada, eta hemen zaudetenon meritu ere bada. Eta bukatzeko esango nuke, lehen hasi dute hausnarketa esaten defentsa kolektiboa suntxitu nahi dutela, hemen gaudenok egin behar duguna hain zuzenera defentsa kolektibo hori eraiki, bai? Eta zentzu horretan, urrengo urratsa zein da? Datorren ostiralean, erabakia hartzen denunean, kontzentrazio bat deitu dugu kutxaren parean, arratsaldeko 3:00, eta hemen zaudeten guztioi dei egiten dizuet kontzentrazio horretan parte hartzera, mobilizazioa oso garrantzitsua izango delako, ados ez gaudela jakiteko eta koste bat izango duela jakiteko erabakia hartzen dutenek. Besterik gabe.